Badira aste batzuk, gaur hemen elkartu garen eta dokumentu hau sinatzen dugun eragileok elkartzen hasi ginela. Gure kezka, Tolosako udalak martxan jarri duen kale garbiketako ordenantzak herritarrongan dituen ondorioak. Izan ere, Tolosan bizi garen herritarron eta eragileon iritzia kontutan hartu gabe, denona den espazio publikoa nola erabili behar dugun inposatu nahi digute garbitasunaren izenean. Ordenantza honen bitartez, kaleen erabilera mugatzaile eta arautzailea egin dute. Espazio publikoaren erabilera arautu eta zigortzeko neurriak jasotzen dira. Bizi dugun jendarte honetako arazoak islatzeko espazio, arazo irtenbide eman eta aldarrikatzeko toki ere badira gure plazak. Ezin da edukiontzietan bilarabilena isundu. Errua pobrezia sortzen duten politikek dutelako, eta ez edukiontzietan bilarabiltzanek. Ezin dira kartelak zikinkeria balira moduan tratatu. Herriko bizitzaren adierazpena direnean. Udalak, Tolosarron eta Tolosari buruz, harro esan izan ohi du herri aktiboa dela. Bizitza duen hiria dela gurea. Eta hala da, herritarrok eta herriko eragileok egiten dugu herri bizia gure lanari esker. Ordenantza honen aurrean, herri eragile desberdinon ezinegona, udalari nola helarazi pentsatzen ari ginela, Tolosako udalak prentsaurreko bidez gobernantza eredu berri baterantz proiektua proposatu du. Eta gu, herri eragileok, ados gaude guztionekin, eta pozten gara udala norabide horretan jarri izanaz. Baina erabat kontraesankorra da alde batetik, garbitasun ordenantza delako aplikatzen aritzea, zeinak herritarron hitza eta bizitza mugatu eta arautu nahi dituen, eta beste aldetik herri elkarrizketa proposatzea. Hori horrela, gaur zuen aurrean azaldutako hau, bihar udalak deitu duen batzarrean azalduko dugula adierazi nahi dugu. Eta Tolosako udalari honako eskatuko diogu. Kale garbiketako ordenantza deituriko arau murriztailea bertan behera uztea. Herriko eragile, merkatari, elkarte, norbanako eta udalaren artean espazio publikoaren inguruko elkarbizitza adosteko foro bat osatu eta denon artean ordenantza berri bat, denon adostasunez garatzea. Ordenantza berria gauzatu artean, gobernantza eredu berriaren proiektua bertan behera uztea, informazioa mugatzen duen herri batean ezin baita etorkizuna hitz egin. Bide batez, esan, gurekin batera gai hau landu nahi duen edozein herri eragile gonbidatu nahi dugula. Horretara, guztiontolosa@gmail.com helbidean jar daiteke gurekin harremanetan. Eta jarraian sinatzaileak zeintzuk diren esango dut. Ela, Lab, Ene, Ernai, Gazte Abertzaleak, Eusko Alkartasuna, Topa, Bilgune Feminista, Euskal Herria Bildu, Amarrozko Auzo Elkartea, Sortu, Xanblaspiko Gaztea Asanblada, HT Gelditu Elkarlana, Stop Desahucios, Aralar, Tolosako Gaztea Asanblada, Tolosako Zero Zabor, Podemos, Euskal Herria Sozialista eta Ikasle Abertzaleak.